Getxok lege berriak ezarritako hildu berean iru hamarkada baino gehiago dara matza lanean. Helburu nagusia pertsonak iriaren erdigunean jartzen segitzea da. Oinezkoak aldun du nahi ditugu. Zentzu horretan iru ardatzen inguruan lanean ari gara. Iri mugikortasun iraunkorreko plana dugu eta horren arabera algortako eta romoaretako erdiguneak oinezkoentzat bihurtzen ari gara. Garraio publikoarekin lotuz, metroarekin eta bizkaibusekin, aparkaleku disuasorioak egiten, gaur egun algortako erdigunean egiten ari garena, bidegorrien sarea hobetzen eta edatzen ari gara, eta eskola ibilbide seguruak sortzen ari gara ere. Energia eraginko hartasunari dagokionez udalerriko argiztapena aldatzen ari gara eta baita orain udalerakinentzat ere plan batean murgildurik gaude. Eta ondakinen gestioari dagokionez, herritarren mentalitate aldaketan lanean ari gara. Hau da, gaur egun zaborrari ezaio ondakina esaten, baizik eta baliabide gisa tratatzen da, ekonomia zirkularranen oinarri baita hori. Alde honetatik, getxok, Euneko hogeita malaueko e, gaikako bilketen tasa du eta zaborrontzi berrien edapenaren ondorioz azken bi urtetan amar puntu igo da.